Hemendik aurrera Bilbok eta Bizkaiak marka bat izango dute biak batera identifikatu eta munduan zehar sustatuko dituena. Bilbao Bizkaia Bi Basque da logotiporekin batera joango den leloa. Leloa eta logoa biak berria, paregabea eta bakarra den marka baten ezaugarriak dira. Marka horretan tradizioa eta modernitatea uztartzen dira. Herritarren parte hartzea handia izan da. Izan ere irailaren 3 bitartean zabalik egon denen bozketan 13.635 pertsonak hartu dute parte. Proposamen irabazlea guztira 2.558 boto izan ditu. Azkenik, nazioarteko epaimahaiak proposamen baten diseinua eta beste baten lelo aukeratu ditu zeuden 10 proposamen finalisten artean. Lehiaketaren oinarrietan aurrez ikusita zegoen aukera hori. Epaibai buru aritu den Gerri White arduraduna da emaitzaren berri emateaz. Rosi Etcetera agentzarena da logotipo irabazlea. Lelo irabazlea berriz, Jose Gil Noguez Villenena. Logotipoa diseinatu duen enpresak 30.000 euroko saria jasoko du, esloganaren sortzaileak berriz 10.000 eurokoa.